Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu kontzentrazio honetara gerturatu zareten guztioi, erasoa jasan duten adingabei eta haien familiei babes guztia adierazteko. Uharteko udalaren izenean gure gaitzespen osoa adierazi nahi dugu larun batean senidetasunaren bestetan feriagunean izandako gertakarien aurrean. Berriz ere argi eta ozen esaten dugu ez dugula inolako sexu erasorik onartuko, ez da emakumeen aurkako bestelako indarkeriarik ere. Auzokideei eskerrak eman nahi dizkiegu erasoa jasatzuten adingabeak babesteko emandako erantzunagatik. Udaltzaingoari gertatutakoaren berri emanez atxilotzeko eta epailearen esku uzteko. Horrek erakusten du indarkeriaren aurrean kontzientzia sendoa dugula, ura identifikatzeko eta horren aurrean erantzuteko gai garela. Emakumeen eta nesken aurkako indarkeria giza eskubideen urraketa larria da eta oinarrizko eskubidei eragiten die. Hala nola, osotasun fisiko eta mentalari eta sexu askatasunari. Emakumeen aurkako indarkeriak emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren oinarrizko printzipioa urratzen du. Horregatik, udalak urteak daramatza eraso sexistak prebenitzeko sensibilizazio kanpainak bultzatzen eta are gehiago jaietan, mugimendu feministarekin eta jai batzordearekin elkarlanean. Larun batean, gertatutako erasoak salatzeko, herritarren erantzun azkarrak agerian uzten du emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean kontzientziatzeko lanean jarraitzearen garrantzia. Gure elkartasuna eta babesa adierazi nahi diogu erasoa jasan duten adingabeei eta haien familiei. Horretarako, Uharteko Udala herri akusazio gisa aurkeztu da prozesu judizialean. Nesken eta haien familien eskura ere jarri dira aholkularitza juridikoa eta psikologikoa. Horrelako egoerak salatzeko eskatzen diogu pertsona guztiei, herritar guztiek adingabeak babesteko betebeharra dutela gogoraraziz. Gainera, Uharteko Udalak neurri egokiak hartuko ditu horrelako egoerak berriro gerta ez daitezen.